hizkuntza eskubideak aitortzeko eta bermatzeko, ze azkenean estatu berri bat ez duzu egiten inori eskubideak murrizteko, hori guzti izateko ez da beharrezko Espainiarek hizkuntzak ofizialtasuna izatea. Hiztune bai, hiztune beharko dute aitortza eta babesa eta bermea, baina hizkuntzak berak ez du behar. Eta zergatik zein izan ditek arrisku bat, ez, olako ofizialtasun batena. Hau da, duelea 3 bat urtea aurkitu nuen artikulu bat, ez. Zuk euskaraz rotulatu eta Aragok euskaraz jarri eta Aragok betetzen ez ditunak esatea izu Aragok espainolez ofiziala denez berra daukazu. Orduan, hau da, batzutan diskisizio horrek ez zeikusi espainola egin ofizial eta kitxo, baina badaukatek heldur hori ez da, ofizialtasunak legezko babes horrek ez dute digun, orain arte egindako bidea ere ez dute atzera egin, azkenan askotan Kataluniako Generalitateak pragmatismo urrats asko eman ditu, Katalanaren nagusi izateko. Segurazki Espainiako legedia bera ertzetik eta hartzen, askotan gero atzerarazti diote Espainiako auzitegiek, hartu nahi zituen neurri batzuetan, baina ia Katalanek, geure buruaren kontrako neurriak hartuko ditugun, eta Gironan gaizki aparkatzen du batek, Kataluniako Errepublikari kontuak eskatu, ez daukalako seinalea espainolez ez. Badazpada ohar hori. Jauzi handi bat eginda, hau da, ez ikusi hori mapa hau, besterik gabe aipatu nahi dizuen, nola normalizatzen dira, beraz, hizkuntzak ze esperientzia dauzkagu. Ikusi dugu, Katalunian ze adibide dagoen. Nik behinola Europako hizkuntza gutxituen bulegoko arduradunekin elkarrizketa baten galdetu nion, badaukazu esperientziaren bat, kaso Israel aparte, ze oso testuinguru berezi baten sortu zen, Shoa, Holocaustaren ostean, oso jatorri ezberdineko jende asko eta hizkuntza komun baten falta. Baina horrez gain badago esperientziarik hizkuntza bat normalizatzeko esan edo hegemoniko bihurtzeko eta asko daude. Azkenean, edo bide asko, baina giza eskubideen aurkakoak dira horietako asko. Oda, zuek zure hizkuntza ez dakien biztanleria kentzen baldin baduzu lorraldetik, zure hizkuntza nagusi, baina hori astokeria bada bizten da ez. Olako kasu batzuk izan ziren Japonia eta Korea artean okerazpanago bigarren mundu gerra buelta horretan, eta ezagun xamar bada, inguru batzutan binipein, Trujillo diktadorean, Dominikar Republikan, Haitiaren aurkako programak, nola bultzatu zituen, hor Dajabon eta Mugalde horretan, eta masakra izan dadoka ibaiak, eta azkenan biztanleen asketan dia dagoen, bereizteko nortzen Dominikarra nora Haitiarra, perejil esan garazten zieten, frantsesiztu nahi edo kreolera iztu nahi, asko kostatzen zaila derrea jautan aste horrekan, eta beraz ondo oskatzen dituena esekutatu egiten. Hau da, krimenak ere egin izan dira hizkuntza bat inposatzeko. Frantzeko esperientziak ezagutzen ditugu, nolabait, hurbilenetik hasita ez Euskara desagertarazteko eta Errepublikako hizkuntza nagusi hori inposatzeko, baina, ez du esan onduko, eta nahi duenarentzako betzat da puntu bat botatzeko, interesgarri iritzen zaidalako Frantziako Errepublikak badakigu, azkenean nolabait Euskaldunak, Oksitanak, Bretoiak, Orsoak gutxiestea, merke samarratzen zaio eta bazeukatzeko bandeo garen hizkuntza hori eta gero bapatua horiek. Baina, 1918 lehen mundu gerra amaitzen denean, berreskuratzen du 1890 galdu zuen territorio bat Alsazia eta Lorrena. Justu 19. mendearen amaieran ekiten dio Frantziak eskolatze, helburu frantsesteko helburu argi horrekin eskolari. Momentu horretan Alsazia eta Lorrena ez dira Frantziako zati, eta beraz alemanez egiten dute, erabat. Orduan, lehenengo mundu gerra amaitzen denean, badauka eremu handi bat, ez duen apatua bat egiten. Ez daki frantsesez eta gainera dakin hizkuntza bihurturena da. Ez da laun ikastariren hizkuntza frantsese ikuspegi batetik. Eta hala ere, hor botatzen duten normalizaziorako edo hegemoniko bihurtzeko ze bide hartu zuten. Azken datua gaizki dago, ez da 56 izan hartzuen. Hau da, 1918an
biztanleen ehuneko 2 baino ez dakite frantsesak, lehen mundu gerra amaitzen denean. Eta ikusten zuen nolako progresioa da. 2 hamarkadatan, esan da, 56 hori oker dago, 36 da, biztanleen erdiek baino gehiago badakite. Ez dago astirik sakontzeko, baina hor dago eskolatzen masibo bat, irakasle mordo bat ekartzea, daudenak Frantziara eramatea frantsesteko ere bai, eta horrelako operazio izugarri bat. Hau da, estatu batek benetan nahi duenean bere biztanleen daukaten hizkuntza bat baztertu eta beste bat hartzea, eta beste izan da nagusi, ikusten duzuen baliabideak baditula. 20 urtean, zer nolako bidea egin zuen Alsazian frantsesak. Hori da, hor daukazun beste hori datu bat baino ez da, erakusteko, noski, Europa osoan bigarren hizkuntza jatorrizko lanatzetik